Kaixo eta ongi etorri. Gaukoan, itxuraz oso jai simplea dirudien bati helduko diogu. Kandelario egunari, otsaiaren 2an ospatzen den horri. Baina adi egon, zeren eta azalpen honetan ikusiko dugu nola jai honek nortasun sekretu bat duen, geruzaz geruza joango garena deskubritzen. Beno, horixe da, hain zuzen gaur argituko dugun korapiloa. Lehen begiratuan, badirudi ez dutela inolako loturarik, ezta? Baina ikusiko duzue, azalpen honen amaierarako, pieza guztiak nola elkartzen diren modu harrigarri batean Kandelario egunean. Goazen ba, misterio argitzera. Az gaitezen nahi baduzue errazenetik, denok ezagutzen dugun horretatik, Kandelario egunak, gune egutegian duen leku zehatza. Askorentzat egun honek ziklo baten itxiera esan nahi du. Eta hemen, zenbaki bat da gakoa, 40. Kandelario eguna, eguberri egunetik hasita zehazki 40 egunera ospatzen da. Beraz, ofizialki data honekin ematen zaie amaiera Gabonei. Ibilbidea beraz argia da. Abenduaren 35ean hasi, 40 egun pasa, eta otsaiaren 2 iristen gara. Beraz badakizue, zuetako norbaitek oraindik Gabonetako zuhaitza etxean badu, tira hau da azken abisua kentzeko. Baina kontuz, hau hasi besterik ez da egin. Egun honek bado beste izen bat ere, argiaren eguna. Eta horrek, bigarren geruzara garamatza zuzenean, jaiaren esanaia kristaura. Izan ere, kristauantzat egun honek esanai bikoitza du. Alde batetik, Jesus aurra tenpluan aurkeztu zutela ospatzen da. Eta bestetik, Mariaren garbitze ritualaren amaiera da, erditu eta 40 egunera, hain zuzen ere. Eta zergatik, argiaren eguna? Beno, pentsa. Gakoa, Jesusi tenpluan eman zioten izenburuan dago, munduko argia. Horregatik, argia eta zehazki kandelak, egun honetako benetako protagonistak dira. Eta tradizio oso polita da, benetan. Elizetan bedainkatutako kandela horiek etxera eramaten ziren, eta urtean zehar, une zailetan pizten ziren, ekaitzak zirela, gaixotasunak, babesbila nolabait. Osondo, jaiaren alde erlijiosoa argi daukagu, baino orain eusi bigurgune handia datoreta. Erlijioa une batez salbo batera utzi eta naturan eta folklorean murgilduko gara bete-betean. Bai, horixe da galdera potoloa ez da. Zer pintzatzen bu hartz batek honetan guztian? Badirudi ez duela inolako zentzurik, bane erantzuna Europa zaharreko tradizio sakon batean dago. Bai, ondo entzun duzue, hartza da egun honetako meteorologo ofiziala, nolabait esateko. Europa osoan zabalduta lagoen sinesmenkaten arabera, Kandelario egunean, hibernatzen ari den hartzak, sudurra ateratzen omen du gordelekutik kanpora begiratzeko. Eta iragarpenak horrela funtzionatzen du. Zerua lainotuta badago, ilun, hartzak pentsatzen du eguraldi ona datorrela, eta kanpoan geratzen da. Horrek esan nahi du, udaberria laster etorriko dela. Baina, zerua oskarbi badago, bere itzala ikusi eta izutul egiten da. Eta ziztu bizian gordelekura itzultzen da. Eta horrek esan nahi du, negumak beste 40 egunez iraungo duela. Kuriosoa benetan. Eta orain, heldu da jaiaren azaleren azbian dagoren horretara iristeko unea. Goazen muinera, sustraietara, Kandelario egunaren jatorri pagano eta eskutura. Hau guztia ulertzeko hitz bat jakin behar dugu, sinkretismoa. Zer da hori? Funtzean erreligio berri bat iristen denean eta aurreko sinesmen bat debekatu beharrean, bere banatu eta eraldatu egiten duenean gertatzen den fenomenoa da. Eta horixe da, hain zuzen, Kandelario egunarekin gertatzen zena. Ikus dezagun nola gertatu zen, pausoz pauso. Lehenik jai pagano bat zegoen, neoaren amaieran. Lurraren emankortasuna eta argiaren itzulera ospatzen zituena. Kristautasuna iritsi zenean, festa hori herrien hain errotuta zegoenez, debekatu beharrean bere ganatzea erabaki zuen. Eta nola egin zuen? Bada, emankortasunaren idea pagano hori Mariaren purifikazioarekin lotuz, honek haurdunaldi berri baterako prest zegoela simbolizatzen baitzion. Estrategia bikaina. Erritu zaharrak bizirik jarraitzezan, baina esan nahi berri batekin. Orduan, ikusten duzuenez, Kandelario eguna puzzle bat bezalakoa da. Eta orain, pieza guztirak maila gainan ditugula irudi osoa ikus dezagego. Egin dezagun bada azken laburpen txiki bat.
Lau aurpegi ditu beraz Kandelario egunak. Alde batetik astronomikoa, neguko hilarriaren zikloarekin lotua. Gero, noski, kristaua, sakonki aztertu luguna. Ezin dugu astu gure lagun hartzaren alde folklorikoa. Eta azkenik, denaren oinarrian alde paganoa, lurraren emankortasunari eta argiari egindako gorazarrea. Ikusgarria da jai bakar batek zenbat historia gorde dezakeen? Eta honekin, galdera bat uzten dizuet airean. Askotan, gure ohiturak ospatzen ditugu, baina ez gara gelditzen pentsatzen atzean zer dagoen. Agian, hurrengoan jai bat ospatzen duzuenean, bere jatorria ezkutuaz galdetuko diozue zeuen buruari. Mila esker gurekin izategatik, eta hurrengora arte.